Gurian. Jode, txori bat. Oigan, estiloa, naska. Kontexu. Egunon. Kaixo! Bizkaia! Eta Euskal Herria. Es que beti bizkaitara beti, así. Bai, estamos a bete, eh? Oso ondo. Bai, ja resaka ez. Bai. Feliz NBD, pasada. Kostatzen bezala guk no superamos. Ez. Pero mira cómo beben los peces en el río. Pero mira... Bueno, zemu zaizate ja urtarriako maldagorarekin. Oso ondo, Ondo. ja, azterketak amaituta, ez? Ba, bukatzen, hortxe. Amalau. Bai. Guka urten gutxi Ah, genitu nik... bai, Eh? Guk gutxi genitura ez gake jatuko. Nik atzo amaitu nauen, azkena ja. Oso ondo. Bai, Bai. Itxuro oso behintzat. oso ondo. Zeo zer Ez den dugu gehiago eskatu. Ez. Eta zuok ja, prest, joateko. Uf, Jaukingo zen maletak inde. Ai, Ba, hor dago nera maia Bai. bronka batatzen. Itxi maleta! Nos deko zue, egazkine? Ez, ni otxaian. nik urtarriako 30 nabel mazut etorri despeditzera. Pankarta batek jungo gea. Ez mesedez. Bon voyage, engeru. Bai, baina hori, nire handik amaletak eren naiz hasi. Ez? Bueno, bi aste ondino. Hori. Urduri. Prisa barik. Bueno, pixkat. Bai. Baina eske hemen, gabonetako ambiente honetan nago, moen casa ningún sitio. Ez dugu Gogoak gainditzen, az. ez dugu gainditzen. Bueno, gaurkoan Polborron. Hori da. Gaurkoan gatoz Q&A batekin. Hori da, berriro ere. Bai. Berriro ere. Bigarren denboraldia. Claro, porque oitura honak ez galdu ber. Eta kriston exito ukizun kapitulo horrek. Bai, benetan. Ba, hoxe, nik uste ja galderekin hasiko gala. Bai. Venga. Nik ezertako aspertuko zaitu zegu gehiago. Venga, Ordun, irikiko ditut, a ber. lehenengoa. Kaixo arratiatik, nire galdera da, zer egingo zenuke lehendakari izango bazina. Vale, Bueno, Zu dakizu? norraziko da, bai. Venga, sí, Venga, oso bota seguro zu. dela. Indo lista bat. Ostia. Bueno, txikia. Bat, emakumeen higienerako diren gauzak doain ipintea. Ados, bai. bozkatzen dut. Vale, bi, aberatzei dirua kentzea. Ze aberats, Lehendakari korruptuak ez. Baina... oso ondo. Baina Julene korrupta bai. Hori nahi dago. Ez, ipiniko onke diru publikoan gehiago edo. Aha, oso ondo. Ta, zer gehiago? Hiru, sarratu putetxeak. Vale. Putetxe guztiak itxi. Oso ondo iruditzen zait, oso Bai. ondo. Bai. Vale. Eta lau, bajatu kalimotxoan presioak. Beira, azkena. Nire Zini lau atzen puntu dute bai. garrantzitsuak, hori zingo hori. Beira, baina esan dezula patio. kalimotxoa, nik esango nuke, sustatuko nuke pitilingorria. Ze iruditzen zait, egia da, kalimotxoaren sustituto hon badala. Bueno. Zer pasatzen pitirengorekin, hartzezura tipo digestibo izango ez dezela. Da, Bueno, super nola ez dakan digestibo. Coca-Cola, daka kas limon, ba, hori... Ligerito. Postura bezala. Bai, Kontuz. txikas aktibidadenak, Nik esan zula, bueno, zerbait gehiago, zuze esango zenuke gehiago? Bueno, nire gustatuko litzaidake antzinaroan bezala como jendea desterratzea, ez? En plan, jendea botatzea Euskal Herritik. Eta Zein pues, botako adibidez, zenuke? a punto sardui. Hombre, Niko horre, kontexuko personajea, Bai. maskota da, ja. Ondino da. ez, joan manazela bere kontzerture. egia da, lehenen. Bueno, ba hori eta gero, Egin Vale. videoblog. Kontexurako. mesedez. Ingo dut, Hori botako zenuke? Reels da. Baina hori bezala jende asko. Hombre, Ez txarrauak ditugu da izenak hauz. emango, claro. Baina ez ditugu izenak emango. Ez Ez, gaziko ja Zegu. urtea metiendo mierda. Zegu konbidatuak nahi ditugu. Konbidatu gehiago. hori da. Zuko jatz? Nik esan dezula, eske nik ez dut beste puntu, ni zen beste okurritzen, baina esan dezula kalimotxona, nik pentsatu nuen geistea pintxen prezioa. Asko jutez, jo noizeate Inoz. pintxoa jatea? Ez, porque dago prezioakin? Ma joate Jode, ez zara. bat lezarko izan da? Ui, baina ez eman datuak? Hemen piti bat sartu. Kalea, portala, pixua. Baina sako igo da kroketa bat. Eta niri me apetece, kroketa bat. Claro, aiet. Oye, ezin farra bat. Bai, zure etxean. Gaina! Vale, Baina ez barkatu. bat alizartu dugu tortilla pintxo. Eh? Horrela, tortilla pintxo. Zen balio dagoen hemen. Ez dakit. Ez dakit, Ez dut hartzen. aspaldi ez dugula zapaltzen, Ez? Que fallo, ez nauni eta Es que, claro, sois más estudiosos.
Ai, Bueno. Super. Urrengo Bai. galdera. Bueno, kaixo Bergaratik, naiz eta ontsa ez garen Bergaran, gure Erasmuseko laguntzoragarriak garazik, bihartu dozku audixo hau grabatzera eta zuei podcasteko jaun Andrei galdera bat botatzera, galdera zail bat, eta bueno, galdera hau gure Erasmusian debati dudan gauza bat izan da, orduan hemen botatzen dugu. Halko bazinuten munduko herrialde bat deusestatu, zein deusestatuko zinuten. Eta mendade erantzun batzuk. Nik pertsonalki estatu batuak desagerraraziko neban, mundu ontatik. Nik Andorra, ze uste dut, kenduta esala kalte handirik ingo. Eta gure Eta lagunak. gure beste lagun batek, Pakistan nahi da hau kentzea mundu ontatik. Ze berak erantzun dut. vale. Estatu batuak nahiko ona, Ni Bai. bat nahi eta horberekin. Bai. Bai. Nik ipini dut Espainia, Bueno, eta... Non da hori galdera? Ipar Korea. Ezin da besartu bezurten, kanpora. totalmente. Kanpora. Ni Kim totalmente Jong-un, fus. Bai, Ados, estatu batuekin. Nei buratu zait Israel. Bai. bai. Nik enduko nuke, Frantzia. Eske, banekin. Ez que, Ni uste da eta. bai. Neri- Doazelako neri ez. oso aurreratute. Guiango ginen Frantziagaz igual hobeto. Espainia. Ez, libre. Eh? Ez, ni frantziz, ni medoa, ni Frantzia median ez. ez. Ez igual zait. Ez dakit. Portugal moduen, en plan, Ni fu a ni tomar fa. por el culo, Me- igual zait. Ja, Bueno, bai. Danak. Bai, eta Euskal Herria bakarrik. Hori da. hau zein da. Kaixo, nire galdera da ea zein saio grabatzen disfrutatu da zuen gehien. Vale, zein gustatu zaizu gehien. Neri torriz, eski lehen urtean pila bat egin ditune. Bai. No es por echarnos flores, Baina egin Que genitun también, pila bat. que también. Bai. Niri asko guztau bietan aurtengo lehenengoa. En plan, hemen, irurok. Porque Ah, zango bai. lehenengo ba? Ez, Trailerra ez. 0-0 ez, 0 bat. Beldurrana. Bueno, teoria mistikana. Bueno, Ez. Krimenak zan, ez, Hori? ez, esa. Krimenak, bai. Ziareko kurbako emakumea eta hori. Hostia, egia da. Bai, hori hona izan zen. Bai. Bai, guai. Ni ondo pasen nun grabatzen lehen urtean ez dakik gogatuko zaten, baino ingenula reality showena. Dago, egin genuen, Ah, bai. Irune gazeten ginen? Ez. Gu irurok? Gu irurok. Bai. Ah. Ez dakize. Baina gogatzen ez da zera guerra de cupcakes eta hola. Hori, Buah, hori osan oso guai. Bastante roda hauen genula. Bai, Eta zitzaigula hola sin bai, más. oso Bueno. naturalki. Nik eman ingo nuke ohartxo bat, entzule berri bat balin badukagu, saioi buruz ari gera, ez entzun lehenengo saioa, ez entzun lehenengo temporada, entzun mesedez bigarren temporadako Hori da. Egintzazu Lehenengo bukaerako esfortzua. bat. Hori da, lehenengoa... Bosgarrenetik aurrera. Bai, Bose, izazpi. hori da. Suelto ginala, ez? Hori da. Freskogo. Bai. Zer izango zenizokete, kazetaritza ikisio ez, dudan daun pertsona bati. Ai, Xaber melon. Sartu. Sartuta. bizi bizitza, ez? Hori da, ez da karrera bat oso zaie, pasako zu pipa, gero topako zuen lana, o espabilas, o Hori como hori todo en la honetako. vida. Bai. Ez A dakigu. ber, nik uste toki behar dezula bokazio asko eta... Bai, klasean dau jentea, Ez, bokazio bokazioa... honagaz. Esan dugu ez gala mierda sartzen hasiko Bai, lehenengo bai. programatikan. Sartuko dut. Sartu zazu. Neri iruditzen zait, ni nago super ondo, baino da, deklaración de amor zuen gatikan. Ez hori jendea inguruan izatea. Osea, iruditzen zait, ikasitu Ja. gauza bastante, no? Zerain plataforma editatzeko eta hori dena, baino como tal kazetari bezala ez gea, hasi. Ni iruditzen zait, gusten zait mundu hau, porque nik esan nun, bueno, pues ni nati izan hola, hasiko naiz ni muitzen. Bai. Beste izatutan ez dute inorkin zitatzen. Zer bidea zufarra? Hori, bijatu naiz zer dakagun jantzita. Esan dugu ez gabonetan gauzela. Ja, bai, baina ez da zerbait tipikoa. Ez. No, hain komplejo sartuta gero. Ba, nesan txeko dut. Osea, iruditzen zait? Pues, hemen Baina dugatzen pini. ja. Indazuna, sartu. Bueno, a ber, bai, Sartu. egintzazuna ez una. Hombre, claro. Sartu probaut ez baiatxu guztetan, Atea. gure basut bota tiro bat, urtetan zara karreatik eta jazta. Ez da pasetan ez Ez ebez. ez Ez zerratzen. tezu gauza handirik iten. Ez. Ez. Ba, hoxe. A ber, beste bat. Bale.
Haupi, ni nator aldarrikatzea jende ridikuloa. Osa, uste dut dala super divertigarria eta super beharrezkoa ukitza lagun bat dala super ridikuloa. Nik uste ni naizela oso pertsona ridikuloa, baino derenak hago gure puntua. Orduan, kontatu gezkizuet, pues, bizitzan dituten ridikulo batzukolako atzena goatu ditutela bain, eta abertztuek, ora, goatzen bari mazaten baton-batola kontatzeko. Eta zakiz ba, uste aingeruk aldola euki anekdoton. Vale. Hostia, nik ezakite, Ointxe bertan hola, bote pronto. Nintzen etorri preparatu hori enaiz etorri. Nik preparaut bat, baina da nahiko tierra tragame, ez da ridikuloa bestengan barregura sortzen dagoena, plata nirea. Vale. Amaitu ginen Doneiako bidea. Eta on ginen Santiagon. Eta holango kale, ez da gizan, tipo saspikale, holango esto bat. Eta gonzan kanpoan andra bat saltzen pastelak. Eta, pues, emototxun probetako. Eta gu joan ginen, tal, kereiz probar, eta nien plan laguneri, ez, porque salduko esku. Bueno, hartu zaurien jateko. Eta tipe hasi izan kontetan, zer ez dauen inde, no sé qué, este pastel, ez da gizi hosti izan. Eta esan zaben, venir dentro dendara. Eta gu ez, no sé qué, ez dugu gure, eta bai, orain sartu, no sé qué. Eta gu, bale. Eta nien naben gure, nik naben proba, bez. Eta emoskun probetako beste pastel hosti bete oztegiz izan. Eta txaskun proba eta ni, no, soy alérgica. Eta ni en plan, ez dakiz eran esan, ez dutela gure, ya, no me insistas, cojones. Come, eta ni, no, soy alérgica. Eta saben, ¿a qué? Eta ni pentsetan zer reseta esan zauen, ingrediente guztiek, eta ni frutos secos, da, ¿qué frutos secos? Eta ni, ai, señora, déjame en paz, nila gorri, nila guro txoan, hemen ditia. Eta hori izan. Eta juntzinean, ez izun... Naben jan, pirau ginen. Bai, oso ondo. Bai. Horre gure zauen, izteak kartera guztia, hombre. Hombre. Pastelak. Nik ez dakit. Osa, nik ridikulo asko egin dut bizitzan, zer baina eski ezagit esaten momentu bat. Bote pronto eski ezagit. Hola, niri etorri zait bat duela hilabete batzuk, ez da ridikuloa, ridikuloa egin nuen, amona batekin. Junginan ikustera egin zuten como zinemaldi alternatiboa Donostin, eta hauza baten jarri zituzten pantalla bat kalean eta silla batzuk. Eta gero, silla horiek jaso hartziran da eraman furgoneta batera. Bai. Eta silla guztia balmazian beltzak zegoen silla bat berdea. Amona baten ondoan. Eta ni jarri nintzen ordu hori eta zen, nik ere lagunduko ez furgonetara eramaten silla guztiak. Eta hartu nuen silla beltza, silla berdea barkatu. Hasen nintzen eramaten furgonetara, de repente amona bat atzetikan, oye, perdona, que esa es de mi casa. Eta nia, perdón. Eta sin más, bastante lo txamantzen. Ondo. Ai, ama, nik ezagit, eski ez da ezer konparatu ez unakin, baino, sin más, txikia ez, baino banitun jat, igual, LH6 olako zerbait. Tezagiz, tipo ikastorakin juten zehala lotara. Ezagit LH6, igual txikiagoa zen baino zarien nintun, banitun igual, ja, 10 urte. Eta inbarra antzerki bat tokatu zen talde batekin nintzela batera baten. Bale, pues nire momentu iritsitzen antzerkian atan nintzen, isirik gatu nintzen, eta funin nintzen berriro. Hola. Oso ondo, goiat. Meryl Streep. Ostia, orain esan duzen antzerkian nik ere, en plan, sin más, esan zuten klasean egiteko antzerki bat, eta ez zan inorra, jende animatu da, baina bat falta zan. Eta nik esan nuen, venga, me tiro. Yo puedo con todo. Eta sin más, jarri nintzen klase guztiaren aurrean. Eta ez dakiz esartu zitzaiten paniko esteniko edo, hasi nintzen despoiatzu makarrikan. Eta sin más. Eta orduan etorri zen irakaslea eta esan zuen, bueno, lasai nik irakurriko dut. Eta orduan... Pobre. Baina joan zinen, edo gelitu zinen alboan. Ez, gelitu nintzen. Eta nik kuaderno erakusten irakaslari bera jakiteko zer esan. Eta hori izan zen, duela pare bat urte hola superatu nun zerbait. Superrarro, superatu. Bueno, horrendik latxamate kontatzen. Bueno, baina zaur kestu zinen voluntario, no? Ez dakitze ba. Esan behar dut, baina intzen nun. lagunen batek liatu zela, La intención es lo que cuenta. Claro, ya está, hortxe. Zelotxa. Urrengoa. Haupa, egunon, arratitik, nire galdera urrengoa da. Espazimen ikasiko kasetaritza, ze beste ofizio guzteko datzuen? Boa, ez dakit, Ze? Zaten zipinoteknik. Esan. Botanika. Hostia. Bueno. Ez da txarra. Egon guai. Holan ikastiko en plan, zeo zer interesgarri.
Ne gustatuko litzadake pastelero dola. Eske ukitzea kafeteri batola boiekin, ametxona. Edo hemen ikastea ostalaritza, bai. Nik gehiago reposteria, Bai. Nahiago dut. Zago isua. Bai. Egun gut dena, jango genuke. Bai. Iten nahi zan bitartan merenge baten ahora. Nik historia ikasiko nuke. Historia. Sin más. A ber, urrengoan ikuste dela asmakizuna. Kaixo, aurten faltan botat zituzuen asmakizunak, eta orduan nik botako izuet bat. Maira atera hoi dira. Ez dira jaten, ez da edaten. Bai ordea, ebaki eta banatzen. Zer dira? Nik lehen entzun dut, eta hasierakoa ez dut ondo ulertu. Baina, entzun dut hola bakarrik azkenengoa, eta uste dut bakitela zer da. Zer? Zuk bakizue? Nik ere dakat teoria bat. Zuk dakizu ez? Edo nok bidali dut hau? Nik bidali dut, baina... Zuk ez dakizu? Ez da sekusi? Bai, badakit zer da. Bale, hori. Ez dut esan, baina suposatzen dut. A ber. Zuk esan zer. Nik ez dau kartak. Nik uste diela labana eta tenadorea. Bai? Izan daiteke. Porque nik esan. Bai. Eta non da berantzuna? Ez, esan nion ez esateko. Jarraitu gure sare sozialak eta jango ez du Hori da. den erantzuna. Nire erantzuna dire kartak. Osondo. Bueno, haupa hemen konexio narratia. Nire pregunta izango zen, nia zure seme edo alaba edo lan zenide zerkano bateri sartuko baiotxien kartxelera. Ia ingo iotxe zuen defendidu edo zer ingo zinduen. Agur. Hombre. Bai, baina jakin bar da situazioa. Depende zea abogatu bat, no? Baina depende zerrin dauen. Ja. Ez? Juiziora jongo zinaten zuek. Bai, da apoyo moral, baina porque pa otra cosa. Testigo bezala. Testigo bezala. Hombre, igual. Bueno, ez jarri situazioa, baina... Hostia, eski imaginatu, zerbait oso gorra behin dula. En plan, hilketa bat edo. Eski imaginatu, Ba, ezoaz. Ez, no. Ez. Ja, nik uste... Gozi zara. Artu polvoroi bat. Artu, bat, bi, iru, zein nahi duzu. Zuria, almendrado... Ja, no cuentas más. Chocolate... Depende, ados baldin bat zaude, ikuste maizu injusto dela zeba leporatzio duten zerbait zeba dago naziroto, pues igual. Baina ni defendatza hortxe gatuko, ez jotatako. Ja. Beste bat. Bai. Apa, nire alderi dago, mundu bukatzen ari da situazio baten, apokalipsi zombi baten adibidez. Zotako zeinek bizira hongo zuen gesuna? Julene. Neki beni dut nire burua. Eske, totalmente. Esantzazu. Julene. Bai, totalmente. Bai, binot, zergaitia ondo ostonduko nintzalako. Bai. No por nada más. Zein elko zan bietatik lehenengoa? Esan zuk. Ja, zein elko zan? Bieko batera, mano a mano. Polita! Izan daiteke. Ez baina adibidez, eski da estrategia. Edo ostondu ondo, edo joan lehiatuten. Que no va a ser el caso. Ez. Horregaitik. Ostondu barko ginen ondo. Ez que nik ezak izan den ere instinto de supervivencia hondikan. Nik ez daukat. Joan konkisera. Bai. Eskutatuko nintzen irauten nun arte, eta jazta. Mendian. Biziko zineten mendian. Apokalipsi bat ban bago, bai. Apokalipsin, uste nun ja hipotetiko. Ez. Bizi mendian, edo... Eizatu... Biziko nintzen kagatua. Eizatu. Holako txori txiki bat, nik hau ekarri dut. Arrantzan egin, edo lango bat. Mendiego gazieten, Bueno, depende, ze apokalipsis. Osa, depende nola dago negoera. Ja. Apokalipsis, en plan zombi bakarrik alko zan ezin. Porque, hombre, bueno, azten dela ja dena destruitzen. Eta gizeba. Segaz, kutsadura. Berotegi efektu. Baina eski horren aurrean ez joguin ez? Ez? Ja. Baina nik uste dela olako egoera batian, en plan, ja dena dago suntxitua, orduan, zein sorbeituko luke. Zuk? Pues, bai. Edo irurok. Badau tsunami bat, zer? Pues danok.
Bakizuen nire txikitako beldurra zela tsunami bat etorko zela. Bai. Jo, en plan, arenas movedizas. Txikitako beldurra. Zuite zuen ez pasa? Pentsatzi ikustea. Arenas movedizas. Zure Malibu kondartzan. Ikustea maraz bizidunetan eta esan, ostras, ze beldurra. Eta gero? Ba, bueno. Horrengoa. Kaixo, nire galdera da, oantxe, ematen bali mazui zuen aukera, zuen txikitako marazki bizidun batian atatzeko, non izango ditzateke? Dudik gabe, marazki bizidunak ez dira, Guaztenen. Izango nintzen desin laguna. Bost maletak ikon zinen. Bai. Desiren laguna, edo bere boltzoa eramaten dagoen atzetiko, Ez. Izango nintzen bere laguna. Perrito faldero. Bere jende joana Bilbora. Pelikulan? Izan daiteke. Serian. Badator Bilbora? Bai. Zer ikusi kapitulari? Paris Milton ez da gutzera. Ai, ama. Bai, bere txakurrak salto egiten dula. Lehiotik. Nola zen da bestia? Zoratzetik anabiela. Ni zuta besteko. Bai, da zurrena. Ni pentsatu dut bere biziko espioiak. Buah, guai. Hola, gaizki baten kontra. Hola, asmakizun hori eta txiki batekin. Pintalabios bat hola inta. Wow. Mono more batekin. Bueno, ja, venga esan. Hortik bideetin kodigo lioko dolango bat. Nintzen inoiz izan de kodigo lioko. Ez. Uste nun bainen ulertzen. Ebar txiki, animalitxokien. Pegatzei zuen Azuma 11 orako bat. Nola zen bat, egon bat? Bai. ETV irun futbolana, hola, Galactic Football. Ostea, bai. Hori da izin da. Ba, hori izango zinen zu. Bai, Gero behiratu. Bale, behitu dut. Bega, urrengoa. Eixo ekipo bani jolas bat ekarri zuentzako, bakoitzentzat bat, adibidez, goiatz. Zen nahi oso, besten pentsamendu entzun o jakin, o beste mundu guztik zure pentsamenduk jakitea. Hoxe bat. Dudi gabe jakin besten pentsamenduak. Hori zen? Bai. Zen besten pentsamendua jakin, o beste nerea jakin. Zagi. No? Deskonektatu eretu arkatu. Oazen berri zentzuten. Bai, parkatu Julen. Ekarri zuentzako, bakoitzentzat bat, adibidez, goiatz. Zen nahi oso, besten pentsamendu entzun o jakin, o beste mundu guztik zure pentsamenduk jakitea. Hoxe bat. Hombre, obviamente es. Hombre, bat dudi gabe beste jakin, no? Claro. Ja, bai, jakin gozten gainera dena. Osa, balmakaztu hor lagun bat. Ez que ja soilik ez jakitagatkan bestiek nik ze pentsatzen den. Hori da. Nahi hau entzun nola kritikatziten. Beste lagun batekin. Nola pentsatzen duen gaizkin eretaz, eta ez berak jakitea ni ezen pentsatzen. Que pereza. Vale, igual zailtxoa, porque hori erresa zan, Julene adibidez. Zen nahi oso. Zure etxetik, ez da dit, 10 kilometrota, o 5 kilometrota errexo, bilutxik azaldu, o klasen kulerotan o galtzontziotan azaldu. Hombre, 5 kilometrotara haukinde kontuen on bizina zen. 5 kilometrotara da mendie. Ja. Orduen, paseo nudista. Bai, hori da. La mía. Hombre, nik ere uste dut ingo nukela, Hombre, klasera kuleroetan. Kuleroetan etorri? Ni de koña. Ez da jendeak ezagutza izu. Ez da nizu kalean agertuan mazera. Hori da. Pues, polizia bat etorko zaizu terako izu, Inor. Ja, igual inor. Korrika zoaz eta jazta. Buelta tetxera. Baina... 5 kilometrotara zuek zerteko zue. Ez que ez da tinu jakin neurtzen. Portu, Jon porture behiuzi. Portua noteako naiz, arroketan. Ezagit. Ez que ez da jakin kalkulatzen hori. Nik ere. Pues supongo, herri zentroantako naizela. No, 5 kilometro gehiago, Asko da, Bai. Bueno. Beste herrien. Ba, puede ser. Pasai antxo. Ta azkena engeru, zuk zen nahi oso. Jatetxe baten, jan behazun, kanpon jan behazun aldiro, beroa erabili, o etxen jatezun aldiro, goitik bera dana janez zikindu. Hoixe, galdera. Ostia, zelotxa, berito batekin joan nintzen. Bai. Toki guztitara. Bai. Eta bestia zen etxean jaten bazuen dena zikindu. Dena zikindu, que pereza. Gero garbitu. Etxean zikindu.
Ez. Jaten dezu... Zoaz jatetzera dekozu babero bat azer jazta, jaten dozu. Genteak ipinten da, hemendik zerbiletak. Zikintzen bazea gero aldatzen zata jazta. Baina dana, dana. Aldatzen zarropez, zoaz arropa itxosi batekin jatea, porque badak ez zikinduko zela. Babero jaten gatik? Hombre, niz banago konfiantzan ez dit, lotxan batek jartza babero bat. Ke ba? Eta etxean egon da ez dizunik ikusten zikintzen bazea. Bai, baina gosaria zikindu dana, baskaria zikindu dana, afaria zikindu dana. Aldatu? Baina ez dutxatuko zer. Eta lavadora zer. Jaten da zon aldiro? Gene, lotxan batek babero jartzen, nik eruko babero jarriko. Benetan? Jesus. Baina bai, pinto suelas y gente aquí pinten da. Escuchamos, pero no juzgamos. Bueno... nik nahiago babero bat egin ju. No, harri gelditu da. Harri gelditu da hemen guarra zein den. Ez que zein horrek hori esan. Zein horrek hori esan. A ver. Vale, da pregunta sin más. Ze uste duzu eriotzan inguruen? Osa, renkarneko gara edo agurben ur edo zer? Osa, ze pasetan da eriotzan? Eta, dekotze zue bildurre, eriotzari. Vale. Que tétrica, chica. Bai. Vale, nik esan beharra dekot, ez dakitela ondino zer bazetan dan. Dekot nire sinizmena al aire. Zustezu? En plan, beti sinistu dut ez dagoela zebez. Baina gureko naunke sinistutea zehozetan. Zertan. Ez dakit. Aha. Edo bihurtuko garela, animali bat, edo berriro pertsona bat, edo ez dakit. Ke pertsona, beste pertsona. Jainkoan ez dut sinistan, orduen. Zerure goazela, bai, igual bai, baina ez dakit. Zuok? Nik uste ez dagoela zer gehiago. Ez, pentsa da zu ja eta ja. Nik bai, Bai. Pentsatzen, jazta. Nahikoa. Cierra sesion eta jazta, osea. Imaginatu, biltzen zera eta agertzen zera hor, paradiso batean. Ja, baina... Poste ondo. Ja, baina zuezara... Txuli. Zuezara korretan aurreko bizitzataz, ez? Depende. Bai. Guk oin zelan dakigu ez dugu laukin beste bizitza bat. Dago teoria bat, esaten duna, zu jaiotzen zean egarrez, no? Eta hori da, hiltzen naizea eta guztez esatute ikustezula tunel bat argiakin, no? Eta argian gana juten aizena nosek eta juten zenan jail egiten zehala. Ba, argi hori dela aldi berean, zu jaiotzen aizea eta ospitaleko argiak. Eta horregatik ateatzen zea negarrez, porque ez tezu, hostia, ze pena, tio, nire kameste bizitza bat. Eta gero beste teoria bat da, ere... Nondik hartu osu droga horien, goiaz? Etxean edo? Aspaldetik nekin. Eta gero bestia zen, eta ez inoiz pasakaletik jun, eta neuki sentzatzen norbaite ditu dizula. Norbait zer? Norbaitek esan dura julene, eta giratzen da ez dago inor. Eta ez inoiz pasa. Neri bai. Bai, nezu gertatzen zaizu. Ez. Bai. Esquizofrenia llamando a la puerta, Aizu. Ba, se supone dela jendia zuri reanimatzen beste bizitzan. Bueno, por favor, osea... Es que... Ja, jendeak ez dakiz, ez dazte esa. Non ikusi ez hori? Ez dakit? TikToken. Ez dakit? Con música de fondo tétrica. Me dirás ez dela kurioso. Bai. Bai, kuriosoa. Hombre, sinistan baso horretan? Nik ez, vale. Gazturra galanta, Nik uste ez dagoela zer gehiago. Nik uste ere, jazta. Emango zian pena bat, hil, eta repente nezera lehoi bat. Nahiago ez du pertsona bat izan? Bai, ez berriro beste bizitza bat, hombre. Nahiago dut, bai. Nahi animali bat ez. Baina beste bizitza bat beste nun baiten edo zure herri berdinean? Eta beste bizitza bat goatzen... Claro, depende, hombre, banoa... Kongora, ba, igual ez. Baina ez bazea goatzen, nik uste herrian anigeltuko nintzela, ez banitzen goatzen, leheno nintzela goiatz. En plan, ez banez goatzen beste bizitzataz, hori. Zer geltuko zure herrian. Ja, bale, bai. Igual ez etu gara goiruroak areinautik. Eta ez dakigu. La generación del 27, mendakago. Machado. Bai. Bueno, ba... Hau izan da dena? Hori da. Mi esker. Azterketetan. Hori da. Animo guztiei ikasten nahi dien guztiei. Animo bigarren kuatrian. Gu ez ga inkluitzen ikasten ari zareten guztiei.
Gu bagoaz, ja. Bai. Eta... Erasmusera, honek biek. Bai. Ze pena, gorde behar ditugu gabonetako gauzak, ja. Bai. Polita izan da, Bai. Gabonetako zea berezia. Denboraldia. Bai. Espero ego gustatu izana. Bai. Eta igual sorpresatxoa, daude. Egia da. Bueno, hori ikusiko da. Bai. Mi esker beste... Beste demoraldi batean mikrofonan atzian egotagatikan. Hori da. Be asteartero entzun diguzuen noi. O, bueno. Hori da. Azken aldien gitxi izin zeriela, baina, bueno. Bueno, baina... Maite ez da ikustegu, bai. Hori da. Eta uste baino lehenago, pues, bueltan egongo gala. Hori da. Sorpresak, datoz. Eskerrik asko. Aio! Agur! Gaur, gurian... Jode, txori bat. Oinen estiloa, neska? Kontexu.